Euskararen islak, hizkuntzaren uharteak miatuz. Un podcast de la SER en euskera. Euskararen aintzintasuna laudotzen denean, modernitateagandik urruntzeko arriskua dago. Auspotu ordez, nerabeta gazteak aldendu egiten ditugu. Horientzat, batzuentzat, azterketa gainditzeko ikasi beharreko hizkuntza da. Eskolarekin lotzen den afera. Lotxak edo gaitasunezak gainezkatzen ditu batzuk. Badaude nagikeriak eramanda hizkuntza baztertzen dutenak ere. Katebegi bat galtzeko zorian gauden honetan, nola lokastu daiteke hizkuntza euren bizimodu eta ohiturekin? Bigarren atala, el idioma sin calle. Ilesiarekin ondan. Kristelako lotxi emongo zosta mutiko horrek. Baina lotxa tipo... Guapu esan, hori. Vale, nahi dozuna, baina nahi tortzin eta... Arpegeta guapu esan. Guapu esan, baina zan rolloken. Zan pizkat meme. Zan ikusten dozure eta dara meme bat. Zan ken total. Horror. Orain ari gara testunguru erdaldunetako gazte batzurekin lanean, ezta? Bilbo inguruko gazteekin. Eta bai, konturatu gara, eskolatik gertetzen dira gaitasun maila onarekin, ezta? Baina gero gertatzen da, eskolarakoetan nahikoa daukatela, lan akademiko bat egiteko, da aurkezpen bat egiteko, eta hola. Baina gero bizitza errealean igertzen dituzte muga batzuk, ezta? Batzuk aipatzen dute kolokialtasuna falta zaiela, edo lagunekin azarratzeko edo ligatzeko edo falta zaiela, ezta? Gaztelaniaz tresna gehiago dituztela, ezta? Baina horretaz gain beste muga batzuk ere badaude, Bilbo moduko leku baten kalea gaztelaniarena da, ezta euskerarena. Eta orduan eurentzat zaila da, gogorra da, apur bat, dauden arau sozialak kontra daude, ezta euskera egitearen kontra daude. Eta orduan askotan sentitzen dute, Bilbon gazte batek euskera egitea, badala frikia izatea, edo pelma bat izatea, edo izatea, hori igual militante beha zentzutxarrean hartuta. Hildura sartuko naz. Jergie falta da euskerik. Ondarrudeko jergie. Bilbotarrak eran, ondarrura mauzte gunien. Ze han lau, danetarako, da hizkuntza, euskera beratza, izugarrize da. Eta bai, apurbete falta da hori, oso, dugu hizkuntza bat oso respetagarri gala bestiegaz. Orduen sarreien baziletako, uliartzeko, edo kabritako, oso komentazun moduen, bai falta dago apurbete irulau geuse, dari, baina zut, ondarrun perfecto egin da. Eta ja, euskeri edeko zuia, claro, hor sartzaenien, kompletisimo gehazten da hizkuntzi, ez? Eta gaztien bai, usteot, aprutxoto hori bidabela, ez? Jerga hori, eurekin. Bai, hori da klabea. Geusek, euren erara esan, eta gero... Esaldizek eratu ikin, galdakanak batek esaten dugu igual esaldi bete mundiala, eta barakaldak batek entzuten dugu, eta harek bera emiltzen dugu, eta ja zabaltzen azten da. Orduan, bai bidala apurtxu bete, hori importantea da, hori alezak esaten duena jerga edo gazteen izkera, izkera kolokiala, gazteek testunguru kolokialan ebiltzen duten izkera, ez da zertan izan leku guztietan bardina. Batzuk igual euskalkira joko dute apur bat, zipristin batzuk edo ondarrutar bat entzundako zeoz, edo baina beste batzuk agian ez dute izango hainbeste aukera, beste euskaldun, herri oso euskaldunekin egoteko. Baina euskeraz egiten badute, egoera horretan, egoera informal horretan euskeraz egiten badute, eure garatuko dute, eurek sortu behar dute. Hori askotan esaten dugu, ez da, eskolan ez dute ikasi, eta ez eskolan ezin da ikasi hori, zelan ikasiko dute eskolan. Nun enkajeo igual, esego da saliena. Bai, nik uste dut gauza batzuk bai landu daitezkela eta landu behar direla eskolan, ez da? Ahoskotasuna landu behar da eskolan. Baina eskolan landuko den ahoskotasuna beti izango da olako egoera formal baterako, ez da? Ez dauka zentzunik pentsatzeak irakasle batek irakatzi leikenik olako apur bat izkera transgresorea dana, zikina, jolasteko balio duen, ez dauka zentzun. Eskolak ezin du egin hori. Hori beste leku batzutan egin beharko dute. Jolasurde izipiko da. Bai, eta eurekin beharko dute, ez, heldu baten laguntzarekin. Plik, plak, plok, euria, xingilka da bila. Plik, plak, plok, jauzika, pumpeka, heldu da. Plik, plak, plok,
Hizkuntzak zokomoko asko ditu, zehazkatik hau korapiloak darabiltzagu umeekin, eta kanten bitartez errimak erakusten dizkiegu. Horrela, eurek hitzaren plazerra dastatzen dute. Hortzak zorrosten joateko, pureak eman beharrean, jaki zaporetsuak eskaintzea komenigarriagoa da. Hildo horretatik tiraka dabil Leire Bilbao idazle ondarrutarra. Sinistuta dago poesia hizkuntza garatzeko eta errotzeko tresna aproposa dela. Bere azken lana Euskadi saria irabazi berri duena, Barruko hotsak eta beste soinu txiki batzuk da. Gustuko dut gargarak egitea. Nia ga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 ra. Ur jauzia, aho zabaian gora, aho zabaitik bera. Aurpegia garbitzea, eskuetan laku bat hartu eta atzanga, burua sartzea. Ilea orraztea, buru gaineko zelaian, haizeleuna sentitu eta belarra hasten entzutea. Eta lehorgailua piztean, urakana galernaen bata erauntxia zikloi tropikala, hori guztia eta gehiago, buruko palmondoen gainean. La poesía no se tiene por qué entender. La poesía se vive, se sueña, se goza y sobre todo se canta. Hay que cantarle al niño desde la más tierna edad. Hay que acercarle a la eufonía del lenguaje, a la musicalidad de un verso. Me encanta una frase de Gabriela Mistral sobre la poesía para niños que dice así: la poesía para niños debería ser arcoíris, lenguaje que despierta en las sílabas asombrado de pájaros y soles, un transformador de la piedra en ave, de la sed en río, de la palabra en canto, poesía que si no se canta, podría cantarse. Etxea, familia eta eskola bata besteari loturiko katebegiak izan beharko lirateke, baina gogaituta, nekatuta azaltzen dira maisu maistra batzuk, ezin bai dute bermatu ikasleek euskara maila galduko ez dutenik. Hori gertatzen zaio besteak beste Artxandape ikastolakoan dereinoa den Lourdes Elustondori. Ibilbide luze baten ostean erretirotik hurbil dago orain, hona hemen gurekin partekatu zituen gogoetak. Umea galdu dute, alde batetik errespetoa. Errespetoa zelen zurekin topatzen baziren pasilloan edo gurutzatzen baziren haiekin eta erderaz hitz egiten ari baziren, berehala pasatzen ziren euskerara. Orain bost axola, sarritan gainera esan bazaie, euskeraz mesedez. Haien artean, bakoitzean erderarako joera asko handiagoa da. Zein da kakoa? Nik hori 41 urte daramatzat lanean. Orduan, hasierako gurasoak edo lehenako gurasoak umeak bidaltzen zituzten ikastolara benetan euskera ikasteko asmoa zutelako edo nahi zutelako hizkuntza hori haien seme-alabei erakustea. Haiek ikas dezaten. Gaur egun askoz gutxiago. Nik uste dut gurasoen helburua ez da sarritan umeak euskeraz ikas dezaten. Guraso asko kartzen dute asignatura moduan. Da badago zume batzuk igual zailtasuna dituztenak eta gurasoekin egoten zara da esaten diozu. Baina ez da euskera ez dakiela, euskera behar du behintzat ikastola honetan ikasketa guztiak egiteko ardatza da. Nivel batetik bestera pasatzeko aho mintzamenak, aho ulermenak, idatzizko ulermenak euskeraz eta menperatuta egon behar dira. Jakin behar dute bai ala bai promozionatzeko, ikasketak euskeraz egiteko, bai ala bai jakin behar dute. Baina haien artean, ama hizkuntza erdera da, eta kalean erderaz egiten dute, eta esango dugu erakargarriago dala haientzat erderaz egitea, eta orduan ez dut egiten. Guazen dela eta ez dela eta horrek erakarri ditu pila bat. Musika eta, baina puntualki, punto. Ez beste telebistan egon daitezke zen beste programa marrasiak eta ez guk sarritan
esan diegu gurasoei, lan moduan, mesedez ipini telebista, egon ginenean konfinatuta ere, gehienei, baina batzuei bereziki izaten zitzaien, mesedez, zure umeari ipini ordu erdi edo ordu bateko telebista euskeraz, eske da gurasoen erantzuna da. Eske zaio gustatzen nahiago du, ja baina eske behar du, belarri egin behar du. Ze azken batetan hizkuntza bat erabili egin behar dozu. Gaur egun, edo zein seme alaba, lehen esan duen moduan bidaltzen badozu, irlandesaz, kolegio frantzez, kolegio aleman, horre joaten direnean, gurasoak bai ala bai, ipiniko dituzte hainbat tresna eta hainbat gauza, edo atzerrira bidaliko dituzte sasoi batetan ikastera, hizkuntza hori. Euskerarekin ez da gertatzen hori. Ez da gertatzen. Gu nabaritzen dugu igual, pasatzen dira 4-5 urte, topatzen zara ikasle horiekin kalean zehar, eta kontxo, batzuk euskeran oso ondo eta beste batzuk zaten dizute, andereño, ez dute egiten. Kantatzera noa zu bertso bat edo bi, eren egun jarriak gazte arruntari, Julen Xabier Iñakian bere domatxin, gauza ederra denik ez ukatu neri, gauza ederra denik ez ukatu neri. Goizian jekitzian lehenbiziko gauza, Instagram irekitan olako zalantzak, neska gazte politxen argazkiak latzak, reakzio pare botata sartzen aiz saltxan, Ni Alessandro Binaz, eta torri garnegiten ator, gaur goxien handi urten dut, musika garra, izetez, eta, euskal kulturan tokiat bizize topeti, eta abeslari zenaz, gatibuko abeslari zena. Eta gupe euskera lantzen dugu eta asko gaztien artien bebai, ez. Ni este amorrortu naiz, Deustuko Unibertsitateko Euskal Hizkuntza eta Kulturako graduko irakaslea naiz, eta ikerlari lanetan ere ari naiz, Kulin deitzen den proiektuan momentu honetan, apora gazteekin baztertzen zelako zailtasunak dituzten euskarari begira, euskara gehiago erabiltzeko, eurekin lan egiten dugu apurra gogoeta egin dezaten eta gainditu ditzaten euren mugak eta euren arazoak, ezta? Hizkuntzak iraungo badu euskararen gozoa transmititu beharra dago. Eskizutik Gatibura 3 belaunaldiekin dantzan ibili da Alex Sardui oholtza gainean. Llevan desde el 2000 en los escenarios, cantan además en un euskera especial que han dado a conocer, el vizcaíno, un rock que definen como colorido y con el que reivindican una revolución alegre para que las lágrimas broten sí, pero que nazcan de la alegría. Dragoi Bola, Goku eta Satan bihotz txikiren arteko borrokak telebista aurrean harrapatuta geratzen ziren ume horiekin eman zituzten lehen urratsak. Gaur, ikus-entzunezkoen eskaintza loratu den une honetan, euskara ozeanoan galdutako tanta bat da. Netflix ya ha anunciado un primer paso para la incorporación de las lenguas minoritarias del Estado a su plataforma. Se compromete a doblar o subtitular antes de final de año al euskera, al catalán y al gallego hasta 70 títulos internacionales de series y de películas. Más exigua es la oferta para los amantes euskaldunes del manga. Un único título ha sido editado en euskera, gracias a la apuesta de la editorial catalana Oso Comics. Nerabeta gazte horien beldurrak, lotzak eta gaitasunak ikertu ditu Amorrortuk eremu akademiko batetik, Deustuko Unibertsitatetik. Es licenciada en Filología Vasca. Sus investigaciones se centran en la relación entre la lengua y la sociedad, y específicamente en los nuevos hablantes del euskera, en sus experiencias, identidades y actitudes. Biak ikasketa prozesuaz, kontsumo ohituretaz aritu ziren eta hutsuneak eta aukerak zeintzuk diren hausnartu zuten ere. Ez dut ikusten, nik ikusten da euskeri beste hizkuntza badala, erdera gaztelania boten da, inglese boten da, orden ez dakit zakaitzik jentik behikuten dauen edo ikusten dauen euskeri hizkuntza arroz baten moduen, ez dakizu ingles bez, da ikusten zu, euskeri ez dakizu ikusten zu, erdeni ez dakizu ikusten zu, nik ez dut ikusten horre diferentzirik. Badauela, bai, elekola egon behar, bai, ikusten dut. Bai, eleuke egon behar, bai, egia da, batzuk lotzen dutela euskera eskolarekin, ez da, nik inposaketaren diskurtsoari buruz baino, nik uste dut hori dela, eskolarekin lotzen baduzu, bakarrik ere eskolan erabiltzen baduzu, ez baduzu, eskolatik kanpo sekula santan erabiltzen,
Orduan, ulertzen dut, ez da, gazte horietako batzuk igual esatea inposatu, edo, eskolako kontua da, hau, ez da nire bizitzan barneratuta daukadan hizkuntza bat. Hori, saiatu behar du hori ebitatzen. Eta hori zelan ebitatzen da, eskolatik kanpo erabilita, argi dago, ez da? Lotura hori apurtzeko, erabili behar da, harik eta gora gehienetan, eta batez ere, gazteentzat esanguratsuak diren egoeretan, euren gustoko gauzakiteko. Euskeraz musika guzti egin da. Modernoa, zaharra, dana egin da. Hori dugu bentaje. Horrek esan gure hizkuntzia amoldu egin dela. Hori aberastasune da. Oso gozoa da entzuteko, kanpo eta kanpo anzatzen zuen. No entiendo, baina... Suena bien! Que suena bien! Egiza da. Euskerik doinu berezizeko, kantetako. Musika arloan nik uste du ez gauza asko daudela, ez da? Baina badaude beste esparru batzuk apurra hobetu beharrekoak, ez da? Gazteentzat oso aizialdia oso importantea da, ez da? Oso garrantzitsua da, oso esanguratsua, eta musika eta baina bestea lor batzutan askoz ere gutxiago. Nik esango nuke, kirol praktikan eta lekuaren arabera, ez da? Baina kirol praktikan asko, herri euskaldunetan ere, askotan, gero entrenatzaileak gaztelania ziten du, eta orduan, hor badao zero betu handia, eta gero zero betu oso erraldoia esango nuke, sare sozialetan, Instagram, TikTok, mundu guzti hori, digital guzti hori, guretze, nila sarranaz, eta niretzat apuretu urrundago, eurentzat mundu hori oso esanguratsua da, eta mundu guzti hori plataformetako edukiak, seriak, pelikulak, eta gero sare Instagram influencerrak, eta hauek danak hor utzune oso handia daukagu. Jarduera horiek, edo gauza horiek, gero eta garrantzi handiagoa daukate, euren bizitzan, ez da? Lehen lau gauza izaten genituen, eta orduan marrazki bizidunak euskeraz, da euskal musika apur batekin da horrekin betetzen gendun, gure aizialdea. Baina orain gazteek beste gauza batzuk egiten dituzte, eta hor euskarak irabazi behar du, euskaraz egindako produktu onak behar ditugu. Lehen behin oinatin premisu bat demoztin, zen hasi zen premisua. Eta galdera bat ez zen neska batek, 18 urteaz, zazten, kalidadie ala kantidadie. Hola txip preguntez da. Kantidadie, duderi pareik. Gero kalidadie itorko da, kantidadetik. Baina kantidade bat dau, euskarazko goi literaturera ez da heltzen. Ez da lako gure, ez da melako itxuririk edo liburu betartzen dabe, eta euskaraz ez da bade, errez irakurten badabe, asko be, konbeni dala euskeri, nik eraman beste esan gure horregaz. Gaztei begira batez ere, badirudi, goi mailako literatura asko oso idazle honak ditugu, eta edertu, eta gazte literatura ere egiten dut, eta oso liburu honak. Baina egia da, gazteentzako oso gustokoak diren apura generoetan, eta begoal ez daukagula, ez dakit, niri orain okurritzen zait, manga adibidez, ez da? Manga, niri zait gustatzen, manga, eta zikula zait gustatu, baina gazteentzako, gaztetxoentzako oso erakargarria da, eta hori euskeraz adibidez ez daukagu, ez da? Eta hori bezala beste gauza asko, idazle oso onak, baina igual gaztetxoek irakurri nahi dutena, espadiego ematen, gero goi mailako literatura irakurtzera ere ez dakit ailegatuko diren, ez da? Espadute garatzen irakurtzaletasuna gaztetan. Adibidez, umien inbuñek, edarrak dauz. Gure txikizeri irakurrik eurikaz, oso maila altu da euskeraz umientzako pasote. Da gero galtzen dala bara purtsu dokumentazune, heldutasunera heldu arte, da tarte bat. Hombre, igual, berak irakurri pestaki hon jo bidamuen zeri engantxeu. Baina onbilitzeken lektura errez bat. Ez dakitze zelan eiken dan, ez dakitze zelan lortu hori, baina erreztasune jakin nibilitzeke ze gai intereseakien, ze movimenturantza doi zen, ze gara horazten da, borote, baina urtek azazten diren bobiten leku batera do bestera, ez guztua gatik. Nik hor azterketa bat nengoneke, eta, txikaz hau falte daku, eta ametik ditu bigu, edo betzeto generazio honek hau faltan dau, edo lako zer nengoneke ez da izelan, baina adituek, hori... Nik orain behitu gogora, ekarri dit,
garai baten Gotzon Garatek badakizue Laberri baltzak eta detektibe Laberriak eta asko idazten zituen, ezta? Nik behin entzun nion berari, nire erakasle izan zen, unibertsitatean, eta behin entzun nion, berak hori idazten hasi zala ez bere gustokoak zirelako, baizik eta behar hori ikusten zuelako. Ikusten zuelako gaztea, garai hartan gazteek, gaztelaniaz irakurtzen zuten hori zala. Eta euskaraz ez egoen ez, neuk idatzeko du. Agata Kristi euskaraz. Bai, hori da. Eta bai, orain ere, baztaki hori apurra falta zaigun, ezta? Bai, norbaitek esatea bitu, hau ez da igual hain goi mailako da nik egin nahiko nukena, baina gaztentzako egokia da, ezta, erakargarria da. Amailu borte arte, umiek ez dutzi garrantzirik emoten euskeri iriz beti uki da. Gero konturitu den azten dien indala hizkuntza bat, dekon historiz, ze parzetan da, nun sartun da ben, nosti atorren, jasatzen da, ostia, altzor badekot. Eta hor azten dire apurtxu bedia zerillo paetan, eta edadea apurtxu bete eurrena. Erdera fase hori, nire ustez, fase hori ez da benak pasetan, ez da konturituten. Zer dekon. Badauz errezek ez da bera segaine pasabien. Euskera segin da bena, egotala ordu. Baina bai horako lekuetan, Bilbon, ostia, gero gehi urtek esaten da betxo, nik euskera segit, tio. Kontuz. Euskera segin got. Dago jente asko da, agaztik asko, Bai, gube hori ikusi dugu, egin dugun ikerketan, gero jaba hori 18 urterekin, nahi dutela, ez da nahi dutela gehiago, igual gaitasun apurra galdu dute, bebai, ez da. Baina hor besteltutasun maila bat daukate, eta orduan alegina egiteko prest daude asko, eta lortzen dute. Arek alegina egin bat 20 urteak, bere semala bere binen gotzea. Bai. No importante da, bat irabazten bazu, gero arekiko beste biek alkotuz igual, hau da, karrera bada, karrera bada euskera inalde, Esperantza da, esan edot, ez dugu esperantza galdu behar, segero etorriko dira, ezta? Gero 18-20 urterekin asko datoz berriro, ezta? Eta orduan, gaztetxoagoa direnean espaditugu erakartzen, gero erakartzeko aukera izango dugu, dudabarik. Gitzo, nire ustez, jo, batzismo, feminismo gazoran, nire ustez, neskak euskerien erabilerie asko bekeiza bultzatzen da mutile baino. Ez dut esango zugaz ligetako euskera zengotenik. Zuk euskera zen jemazu, nizu baino joateko euskera zengot. Eta neskak hori gaitasunen eke. Basote. Nik ikuste dute kontzertuetan. Mutik etorten diak, pasa. Neskak etorten dita, zelan. Dorrek gaitasun asko dago. Azkenien, harremanetan, neskidekone, hori, erraztasune edo poderi esango neke. Euskera zetien bada, asko irabazitia dago, ostia. Erabileran, neurketa kuantitatiboak indirenean, egia da, Andrek apurba gehiago egiten dute, ez da kriston aldea, bai apurba gehiago egiten dutela, mutilek edo gizone baino. Eta izan daiteke, ez da, zaintzarekin zerikusia izatea, eta amak hizkuntza transmititu behar duen ideia horrekin, igual sensibilizazio handiagoa dutela, izan daiteke. Nik ikusten dut, euskaraz ikesten da jentien, neskak, beti inguztu euskaraz. Muti, igual tietu guzu, gero erdera, baina neskie da, konstante da. Hostia, konkesteko hori. Onartu inbida, ala, hostia. Agotxa behana da, koz. Zuregonen hartza, itxasoa negora, haren itzalpea, nire babeslekua. Izan ere, aditu eta ikertzaile batzuen ustez, euskararen feminizazioa egon badago. Hizkuntzaren transmisioaz emakumeak arduratu baitira. Seme alabak hazi eta ez izan dituzte, eta orain, euskara zaindu eta babestu behar den narratibak hein handi batean eurak interpelatu omen dituelako. Gure denporan, batera bizten ginen, amama, aite eta ama, eta umek. Eta amamak, jakotik usen umek, itxe unbezkari, eta bien tarteen, ama joten zan, solora, edo plazara, edo beste beharrak egiten. Orduan atxine, handrak izan ziren, etxe aurrera ataraterenak. Gizona bere, kanpora joten ziren beharren, alogoren, edo... Baina, handrak izan ziren, umeri irekazte utzena, baina
errezaten, berbetan, eta ohiturak eta gauza danak. Nik eskolara joan artean erderarik, paperez guritzen, dana egiten zan euskera guritzen, eta beste ez batzuten, bazer jendanantan. Euskeraz dana egiten zan. Eta gero eskolara joten ginenen babarre, bezgenduleko jakiten baber bere erderaz. Izten ginen, los aldeanos. Emakumeak etxearen ardatz izan dira. Gizarte matriarkalaren mitoa sarritan aipatzen da, baina non kokatzen dira hizkuntzaren eta generoaren arteko gurutzaketak? Este podcast ha sido coordinado por Ane Zugadi y Jone Gaña. Diseño sonoro de Iñaki Mardanes.